Kaixo! Arratsaldeon, zer modu zaudete? Bueno, iritsi da asteazkena, eta asteazkenarekin batera badakizu Sutaman kolektiboarekin zita duzuela, hementxe Twitchen zuzenean, eta ondoren baita, bueno, nola esaten da horien diferido euskeraz? Ez dakit nola esaten den. Nahiera. Ez dakizu ezuek ere ez. Nahiera. Vale, ez dakit hori erregistratuta dagoen, baina tira, ondoren YouTubeen ere ikusteko aukera baduzu esaio osoa, baita Twitcheko Sutamanen kanalen ere. Bueno, arratsaldeon denoi, Eneko Sánchez Anderredo, zer modu zaudete? Ondo. Super ondo. Oso ondo. Orain ondo, bai. Eneko, zuk esan behar dezu, nik esan behar dut. Aber, koordinatu behar gara pixka bat, hau... Zu nahiko lan, betire koordinatzeko. Ni ondo. Vale, ari ginen ikusten teknikoki dena ondo dijoala. Bueno, espero dugu, aste hontako saioa pasaden astekoa baino pixka txukunxoago ateratzea, ze, bueno, badakizu, Iruña Twitch ekimenaren barneko saio bat izan zen ura, berezia, gure lehenengoa, gaurkoan baditugu gainera nobedadeak eta ikusiko dituzu zeintzuk diren, horren aurretik baina, bueno, introa sartuko dugu eta oraintxe kontatuko dizugu gaiago. Ba, hoxe, ez? Introa. Julen. Bueno, beste bine hementxe gaude. Mikel Mantenuk introa. Aizue, ikusten duzu ezta? Txata jarri dugula gure emisioan bertan gure pantailan Puff Gitar, makina, bueno, bakizue zertan aritu den Puff Gitar, arratsalde osoa. Berri txarrak taldearen ikasten diska goitik bera gitarraz jotzen. Osea, da, tipo hau da, makinote bat, benetan jarraitu Puff Gitar, kristoneko, talentu dakala, eta niri bintzat izugarri gustatzen zaizkit bere zuzenekoak beraz, hortxe, jarraitu zazue, bai, Ander? Galdera bat, berri txarrak retiratu dira? Bueno, ez dakit, dokumentala ere atera dute urte bete beranduago, ez dakit, badirudi ez, joateko ere badutela nostalgia pixkat, hitz egingo dugu Durangoko azokaz orain, ez da, Ander? Bai, Durangoko azoka, eske, justo, ja, igual geroko duzen dut, eske ez, ikusi nun Gorka Urbizuren bideo bat, bukatu dira diskoak eta ekartzen ditut gehiago hemen landakora, a ber, utzi baduzue, utzi duzue, hori da, parrandan zaten eman eta ez tio, nila etxea noa, eta etxoz etxea, pues jun etxera, eta bestela ez jun. Txarrak egin hori pasatzen, da, ez dira, osea, esango dute bueltatzen direla, eta ez dira inoiz jun. Ezkenean botako ditugu. Hori. Ez, txarrak atope, eta bar, Ideiarik ez. Barkatu. Bueno, ezin da. Behien despedida edo agur bira horrek, ematezun maite mintu dau berrien leheneko telefono konversazioa. Ai, ze politak diren telefono dei horiek. Baina urte eta piko, kuelgatu. Ez que gara, sekulako agur bira egin zuten, ez? Dakin norbaiteke hainbeste agur esan duen hainbeste aldiz. Bueno, ideiarik saioa da hau, aurrekoan konturatu nintzen sekulako aukera galdu genuela, Sutaman kolektiboaren publizitate pixka bat egiteko. Ez genuen ez zer esan Sutaman kolektiboaren inguruan egon ginen gamera untxiaz, kilomilatu hitzekimena, zorrentxera hitz egingo dugu hortaz, baina, bueno, lehenik eta behin kontatuko diogu gure ikusentzulei, ze kasposillo da hori izatea, ez ikusentzuleak. Kontatuko diogu gure viewerrei zer den Sutaman? Bai, kontatu. Bai. Aurrera, hasier. Nik uste errastik dakiela, onena errastik daki zer den Sutaman. Ez da izango, nahiko baitz egiten du nik, venga, Ander, venga, ba. Bueno, Sutaman da, azken finean, ez, ikusentzunezkoen inguruan aritzen diren gazte batzuen ekimena. Hoxe, ikusentzunezkoak interneten, euskaraz, besterik gabe, ditugu proiektu desberdinak. Hontaz gain, adibidez, badago beste bat, eskuartean, literatura programa bat, eta podcast bat,
oso ona, benetan esaten deu, hau ez da broma, sartu zaitezte YouTubeen, Zerbaitoa jerarkikoa edo zein da guztionen presidentea? Ez, gainera gu gara horizontalak, porque bakizue, eramaten dela hori pila bat, Euskal Herriko mugimenduetan eta horrela, eta bueno, gu gara horizontalak, gaztetxe bat gara, baino internet bidez. Eta afariak eta hola itintu zuen? A ber, gauza bat, guri esan ziguten, hau hasi ziran, Julen, dagola, Julen, kaixo Julen. Kaixo. Julen, haupa Julen. Julen, geldikor, oraindik ez. Ez, eske oraintxe mango dugu sorpresa. Julen utzi iskina batean, oraintxe aurkeztuko dugula bera. Kaixua, Julen, gure teknikaria beti iskina batean. Ba hori, gu sartu ginela hemen, eneko tabiok, zeguk leheno egiten genuen kontutxo bat, saiotxo bat egiten genuen interneten, eta hasier errazti jarri zan gurekin harremanetan, aizu esutan gafariak egiten ditugu, eta ezakizer, eta gezurra da. Nahi badezu esutan gera batu, baina ez dago afariri. Ja, bisatzen dizuet, hasieratik. Iritsi zen pandemia puñeteroa eta astetik astera Ander ez da inbeste baino eneko bai iritsi zen. Eneko bai egia da nahiko haserre da bilela gurekin oraindik. Esaten du nire jone musu truk etortzen ditu ganera eta aparix stream bat ere. Afari truk. Esango dugu nun egon ginen garagardotxo bat hartzen zutoman kolektibo osoa elkartu ginen egun bakar horretan. Lamentableak da. Esan dut orain, garela gaztetxe bat online, ez? Nune hon ginen kafe hartzen, bueno, kafea, eske gaina. Nune hon ginen zerbeza hartzen, errasti? Donostiako tabakalera. Ojo. Donostiako tabakalera, izan ginen. Errastiren internetan ikuste gaur da bilela. Jo, eske benetan, hau da izugarria. Kaskar. Hau, daramatzat, eske ja izarretan hasi naiz, daramatzat 3 egun, ez dut markarik esako. Nere telefonia enpresari deika, eta eskestidate kasurik egiten, eta gaurkoa, daukatemen mugikorra, bale, bazpar, gatuko gara. Jo, ose, ikustet, golpekan ikua, ose, entzuten da zerbait. Bai, baina geratzen zara batzuetan moztuta. Bueno, lasai errasti, zeren, zuri ez bazaizu ondo ikusten eta entzuten, zu ez bazaitu ondo ikusten eta entzuten, hemen eneko tabilo gaude programa honen gidaritza eramateko eta ezin hobeto egingo dugu, naiz eta eskaleta ez dugun eskura. Gainera, esan beharra daukat, nire internetak ez badu ondo funtzionatzen, 3. pertsona batera izango duzuela. Ze gurekin da, lehenengo aldiz, kamerarekin, Julen Diaz, kaixo Julen? Hortxe Julen! Baina kamara gabe, kamara gelditu da piatuta. Gelditu, joder, gaur ez gure eguna benetan, Osea, Shiriuskin jarri du kablez zoazte, ezta? Nere interneta bai behintzat, kablez dijoa, daukat PCL bat konektatu eta uste hori dela arazoa, baina bueno, tira. Orain bai, zer moduz, Julen? Ondo? Beste egun baten? Aizu barkatu, baina eske nora junda, Ander? Osea, zer da, hau? Ni sartu naiz, eta bera egin du. Anderrek du iturgina etxean. Eta inberdio kasu. Agian gero, ez du aguantatu nik esaten nion, Ander. Itxoin pizka bat, itxoin azte arte, eta galdetu Mikeli eta agian konpon dezakezu. Baina... Claro, gaurkoan... Iturgin bati deitu dio, eta... Gaurkoan Mikel Mantenu ere izango delako, gurekin, bueno, kontatuko digu Anderrek zertan ibili den, lehenengo pertsonan. Ander, zemuz! Barkatu, baina eske fontaneroa etorri da eta... Ez da broma. Kaineri garbiko. Hombre, nor dago hemen txikia? Claro, es que Julen Diaz, bueno, Julen, kendu diozu protagonismo guztia, Ander. Zer bau zaude, Julen, badakigu kristoneko lan hartu duzula aste honetan ere guztia prestatzen. Bea, aste batean, baina bueno, a ber gaur bai. Ondo ateratzen den. Aber denak ondo funtzionatzen duen, pasaden astean egia da, gure aldetik, Anderreneko nik uste dut dena oso ondo juntzela. Izan genituen arazoak agian, teknikoak izan ziren, ez da? Danak.
Ni gauza bat esan nahiko nuke, iruditzen zait superofensiboa Julenentzat gu azaltzea hemen. Ni momentu batean egongo naiz. Gero... Ez, baina eske Julen ez da denbora guztien egongo, ze teknikariak ezin du presentzia. Teknikariak jun behar dute. Beltzez eta itzaletik mugitu behar dira. Osea... Julen, Laister... A ver, ze pasa da hor? Argia junteiz? Zuk itzali dezu. Vale. Laister izango gara zurekin. A ver, zer da, salbanazazu edo? Ander. Joder, sanere interneta! Benetan, Zer hasiko gara, hemen ere jaten, Ander. Bueno, ingo dute movida burokratiko guztia eta ja hasiko gara programarekin, bale? Venga. Pasaden astean iruia Twitch ekimena izan genuen, gamera untxiaren... ekimen bat, lortu genituen 4.000 bozka baino gehiago Twitch euskaratzeko, 4.000 bai, azkeneko orduetan izan zen, ekimena bukatze hartzegoela, eta egia esan, zoragarri izan zen aste guztia sekulako euskal streamerrak ezagutu genituen, eta konturatu gara Twitchen sekulako euskal komunitatea dagoela, kriston, izugarri pena merezi duena, eta gu behintzat oso pozik gaude, plataforma honetara iristeagatik gamera untxiari esker, eta espero dugu hemendik aurrera euskera ofizializatzea Twitch plataforman, eta hemen izango gara, asteazkenero, ez da irukote? Bai, nik lehenu entzun den naiz irratian, egin dieta elkarrizketa, ez dut gogoratzen honin izena, eta komentatzen zuen, katalanek ere egin zutela, beraiek egin zutela galdeketa, eta segitu, eta urrengo egunetan jarri zietela, eta niri hor atentzioa eman didana, digo, claro, katalanentzat izango zen zerbait, harrigarria, ez? Osea, ongo zian flipatuta, porque, katalan batentzat egitea galdeketa bat, eta ez etortzea Espainiako polizia jipoitzera, pues, gauza berritzaile bat, eta hoxe, gauza bat, txatean komentatzeko jendeak, eta... Bai. Igual, osea, a ber, esan zuen errastik aurrekoan gu garela pixka bat old school, hemen, Twitcheko zarra gea, eta oso formato itxian bezala egiten dugu, ez maz, nik pixkat egin dut, ez, distendidoagoa egiteko, edo beste rollo bat sartu nahian, hogei apur bat ekarri dut, eta jandet, eta errastik ja atentzioa ditu dit, hemen ezin da, osea, eta pixkat, errasti dator irrati mundutik, eta ez dakit, osea, pixkat Iñaki Gabilondo bezala, purista bat, eta oso, orduan, klaro, komentatu zuen, pixkat apurtzeko rollo. Oraindik ez dugu bakoitzaren ofizioa zinen esan, baina esango dugu aurrerago. Julen... Baina nuen aurrekoan. Baina YouTubeen egiten genituen bideo-oieta, baina YouTubea guretzako da... Saio honetan ere. Bai? Ez dakit. Aizue, ari zarete... ez dugu esango zema pertsona horrela, YouTubeen usteko dute sekulako jende izan dugula, pasaden astean, 100 pertsona, baina gehiago sartu zineten gure zuzenekoa ikustera, izan zen, izugarri honetan eskerrik asko, gaurkoan, ez dakit, hainbeste pertsona bilduko garen, ez aldi berean oski, baina, saio honetan zehar, ematea eskerrak esan dugu, 3.000 Twitch-ekimen antolatuten gamera untxiari, Sutamaneko Twitcheko kanalean, hosteatuko ditugu, alojatuko ditugu euskal streamer guztiak, gu zuzena ez gaudenean sartu Sutamanen eta horre aurkitxoa izango dituzu euskeraz Twitchen ari diren streamer guztiak, eta ez dakit, nire aldetik besterik ez dakit. Hau kontatzen du errastik, behar jakingo balu bezala hori nola egiten den aspalditik, egingo dugu horrela tal, eta duela 15 minutu zegon esaten literal. Jode, tio, naiz pringau bat, ez dakit hosteatzen, ez dakit nola egiten den hau. Ez que nekien ez dakit hosteatzen, baina bai lortu duguna da, Twitchen supermoderno egiten den bezala alerta jarri ditugu, orduan norbait arpidetzen bada edo norbaitek jarraitzen hasten badu Twitcheko gure kanala, saltatuko da hemen, zera bat, ikonito bat, Mikel Mantenu hor zaude ez da, ez dakit arpidetuta zauden gure Twitcheko kanalera. Mikel? Bai, ez da? A ber, jarraitu? Ole! Probatxoa jarraitu jait! Bueno. Osea, guretzako Euskal Eduki Digitaletan erreferente den Aiora probatxoa jarraitzea da, wow, osea, benetan, aipatu dugu baino gehiagotan, gombidatu behartzaitugula gure saiora, Bueno... Bai, eta aurrekoan esan izun txatu bitartez, jendeak, euskal jendarteak,
Alerta konprobatzeko izan da. Orain kenduko duzu. Troleatzeko, bakizu, bazpare. Osea, Ja, claro. orain foro egingo digu. Nahi ditugu Euskal ASMR bideo gehiago. Niri zugarri gustatzen zaizkite ASMR bideoak, beraz nahi ditugu gehiago. Pasaden urtean egintzen un Ampoltxin bat Durangoko azokarena, ez dakita urtean nola egin daiteken, Unpackaging edo korreosetik iritsitako ziren, boxinak, baina itzitengo dugu Durangoko azokaz, baina lehenago Belarri Press, ezta? Deiarik ezen, egingo dugu ASMR atal bat. Anderra da zurea da hitza. Nerea da hitza eta hoxe orain, Belarri Press esaten dugu pixka bat, pentsa, zenbat jasotzen dugu, zenbat informazio jasotzen dugu, orain gainera egongo dira aktualitatearen asuntoarekin, hemen berritu dut, baina ez du zer esaten, Jaurlaritzak zer egingo duen, neurri murriztaileak jarri, gehitu, kendu, erlaxatu, ezakizer, hau eta bestea. Baina, hemen egingo dugu pixka bat, hori ikusiko dugu. Hemen egingo dugu pixka bat gainetik, eta zentratuko gara, zuek ikusten ez dezuen horretan. Zer nik orain partekatzean ere pantaila, eta ikustea hemen berriaren webgunea, txika hortako, sartzen gea berriako webgunean, eta ikusten dugu. Baina, hemen asuntua da, fijatzea zertan fijatu behar den, Hau da, enekok esaten zuen bezala. Etortzen zaizu teknikoa etxera kaldera konpontzea, botoiei emateio, eta esateo, jazta, ezagit, €1. Esatzen €1 botoi bati emateagatik, eta ez, eneko, €1 zergatik. Bat, botoiei emateagatik. Eta 89 jakitatik ze botoiei eman bartzaik. Hori da, Hori da guk egingo duguna hemen. Zuentzako informazioa pixkat, selekzionatu. Orduan, Julen, pantalla partekatuko dut, Julen. A ver, bota. Emango diote, Julen, bale. Hortxe, hor dago, Julen. Vale, hortxe daukagu berriaren azala, berriaren ataria. Hori da, berria ikusten duzue, berrian sartu da la publizitatea. Ostras! European region, egiten badetzun, kendu dezaket, publizitatea. Ui, baina bera jaitsi. Claro, eta nola sustengatuko da berria zuk publizitatea kentzen baduzu. Ya está, ez. Por cierto, berria lagunak egin eta hori dana. Ari dala berria, por cierto. Baizu ez dara ikusten dugu ze berria laguntzaren. Hau lotxagarria da. Burgosko prozesuaren jarraipena Twitterren, hortxe, Twitter kontua sortu dute eta oso ondo dago. Hemen txe, erraustegia baimenik gabe ari dela. Sorpresa, erraustegia baimenik gabe, hori. Importantea, esan behar da. Eta zuri begia jute zaizue, honea. Teori ez da txarra, ez da? Hau da vapor de agua, hau da uraren... Hori da fideoak edo pasta egosten duzunean ateratzen den vapore hori. Gainera nik ez dut ulertzen oso ondo hau, ze hau Diario Baskok publikatu zituen infografiatan etzan tximiniarik azaltzen. Baina, ez dakit, izango da, jo kese, pues... Mikel Manteno, ez da txarra. Mikel Manteno hori da. Lasai laguna, jartzen du Mikele. Ia hogeita zortzi... Ostras, claro, es que orain dator Mikel Manteno ez gara asko sartuko... Bai, jarraitzen dut azkar maituko dute. Ia 28.000 produktu saldu ditu Durangoko azokak. Eta hemen ikusten dugu, landako bihurtu dela Amazon berria. Hortxe, asko kritikatu dugu Amazon, eta euskal komunitate konprometituak ere asko kritikatzen du Amazon, baina gero bira, Amazon txikian landako gunean. Amigo, Landakon, Amazon baino Landakon. Por cierto, titularrau itzugarria iruditzen zait. Orokorrean uste baino hobeto. Pixka... Ja, horrek zesan nahi du, claro. Bueno, ez da nahi genuen bezain ondo joan aurtengo edizioa, baino... Hori da, txikora bera, kamiseta honetan azaltzen dena. Por cierto, egingo dut spam pixka bat auzoko lagun batena, bira. Kamiseta honetan ze gartzeu. Jo, ez dut ikusten, Txarrak kenduta oso ondo.
Bai, galanta. Oso ondo, hori da, por cierto, puntutan.eus, sartu puntutan.eus eta bertsolaritzari buruzko kamisetak, eta bueno, puntutan.eus, kamiseta hori hortikan aterata dago. Txarra kenduta oso ondo, Durangoko azoka, pues pandemia bat tarteko, eta bar, pues bastante ondo, pues aizue, txarra, oza, orokorrean uste baino beto. Eta gero hemen, aluaren gaian erabekin lantzeko ezin hobea da obra, baina ez gera hemen zentratuko, jarraituko du geisten pixka bat, eta bueno, hemen futbola, ja nahikoa dakau futbolakin, Sagarduik, dio, ospitale buruzko akatxak... Futbolan albiste hori. Bueno, zer neko? Zer, hau? Hori dala nahiko interesgarria, atzo bertan bera geratu zen partida bat Championsekoa, arbitro batek egin omentzunako alako komentario arrazista bat. Bai? Bai, egia da. Erretiratu intziren. Begira ze ondo. Mira, oso ondo. Zozuia puto nazi, hori esan daiteke hemen edo zentsuratzen dute. Bueno, jarraituko dugu beraka. Sagarduik dio, ospitalei buruzko akatsak ez direla eragin, bueno, Sagardui, pues bere gauzaki, Hola, Denis Itxaso, helburua bizitzak salbatzea izan behar du, ez egu berriak, eskerrik asko, Denis Itxaso. Betire... Eta honea iritsi nahi nuen, eta nik uste honekin ja amaitu dezake, osea, honekin amaitu nahi nuen. Begira titular honetan, hau da, a ber, egin dut, hau da, zoragarria. Zertan ari zara? Ze zeizi aiken? Ostia, Puigdemont eta Urkullu. Ze aizi aiken! Adios, galdu naiz. Hemen, begira. Argazki honetan, bueno, titularra, festa egiten ari ziren 77 gazte identifikatuak. Eta lehenengo aldiz, ertzaintza ere identifikatua. Hoi ere eskertzekoa da, identifikatu dituzte festan ari ziren gazte batzuk, baino ertzaintza joan da identifikazioarekin. Eta niretzako hor dago notizia. Zan ere, larria da, asuntoa, festak egitea, erortzen nahi danakin festak egitea eta bar, Eneko. Ertzaintza bakoitza zer da, elementu kimiko bat, hor ikusi dut GBN. Notazio... Bai, ez da? Ai ama, eske, claro, kasu honetan ertzaintza denon osasunaren alde ari da lanean. Orduan, bueno, ez? Orduan, berria laguna ere bada ertzaintza kasu honetan. Kaia, bueno, korrikan atera ziren. Atera ziren, nire aurrean, bai, nire auzoan, eta, bueno, egon zer momentutxo bat, bueno, ez dugu hortzatzen egingo. Hori, besterik gabe, festa egiten dutela gazte batzuk eta botegiak, hori, pues, notizia ez da berria, esan nahi, bueno, pues bada ja asko entzuten dugu, baino ertzaintzak bere burua identifikatzen duela, pues hori da oso berri ona, berria eta pozgarria. Beraz, honeaino Belarri Press ezak zerbait komentatu. Nere gatik ez nahiago, eta audientzian ezen edera ez hon. Bai, ez? Ba, honeaino. Julen, ya está. Julen, a ver! Julen! Kentzen dut stop sharing. A ver, baina, Julen, urrengo kareta? Julen, urrengo kareta, Julen, kareta? Julen, introa? Esu! Bueno, Kaixo, Mikel naiz. Arazo badakazu, deitu iezadazu. Eta pasaden astean izan zen gurekin eta gaurkoan ere hementxe da Mikel Mantenu, arratsaldeon. Kaixo laguna! Zer modu zaude, Mikel? Gustora natorkizue. Bai. Bai, gustora. Jendea esan dikalean, Joe, Mikel, zenbat ikasi zurekin. Eta ni, superondo. Nahi duzuena, programa bidez, ni orain nago jaian, porque kalean, ni ezin naiz egon egiten konpra eta jendea izu eta etxean, ez programa. Ezagun altzara, Mikel. Ezagun altzara. Bueno, lehenkoan nengoen BM. Claro, nik soldata hona dakat, eta nik konpra... Bueno, vale, berdin dio. Eta jendia inguratu zitzaidan, nengoen erosten paleta, iberiko 100%, gustatzen zain, neri. Bai, eta nengoen erosten, eta justu amona bat, aizu, Mikel, radiadoreak, eta nizan nion, bueno,
moztu pizkat amona eta erabili programa. Zer ni nago hemen erosketa egiten. Ni naiz etorri... Claro, ni nagoen kaskori gabe. Esango diegu aiora probatxoari eta beste bertxonei, mesedez, oraintxe bertan juteko idazten, bueno, ba, zuen zuen akatxe junenek egin duena, ikusi dudala. Bai, nire gauza bat, puntualizatu gauza bat, begira, beti dago listoren bat de PRL, ezagutzen ditut asko, eta gero harrapatzen haute kaletik eta estaten didate, Mikel, zure kaskoak ez du barbukejo da, hemen jartzen den zerbait. Edo kokotxean. Bai, eta nik badakit ez duela barbukejo, baina nik ez dut behar barbukejo. A los de PRL, ¿vale? Sin más. Beti hostilitateekin. Bai, patu duguna, mesedez jartzeko zuen duda tekniko guztiak, hau, Mikel Mantenuren kontsultorioa da, baditugu pare bate kontsulta, baina zuzenekoak ere nahi ditugu, beraz, idatzi txatean, bale? Hemen txagertuko dira pantailan, eta ez dakit, joango gara lehenengoarekin? Julen, nahi duzunean? Kaixo, Mikel, Gabon. Bueno, horretako bazkari eta fariak ja hementxe ditugu eta familia artean hainbat duda sortatu zaizkigu, ezta? COVID-aren inguruan ditugun neurriak, 10 pertsona baino gehiago zinela bildu, espazioa ere betilatu beharra dagoela, eta bar, bazakigu oso ondo nola antolatu espazioa, maila, temperatura, claro, imaginatzen dut, lehioa irekita euki beharko dugula, baina orduan amona bestalean jarri beharko dugu. Eta janaria ezozteko trukoren bat, zer egiten dugu mantak, epanatu jendearen artean, ezakit nola antolatu afaria ea laguntzen diguzun eta zerbait argintzen dudan. Ba, hor txanengo kontsulta, Mikel, ez dakit zer esango zenioken gure entzuleari? Ba, bueno, lehenengo esan nahi didana gure entzulei da, bueno, hau ez da zuzenekoa, harik bidaltzen dizkigutenak emaiera lehenengo entzuten ditut, prestatzeko erantzun egoki bat. Eta esan behar daukat, hau zela bigarren egin behar genuen. Hori azteko. Osa, nintetakit, Julen hau ere den zuen rollitokoa, y me queréis aquí poner en un esto. Baina neri berdin zait, ikusteko ni zer nola joko ona naizen. Begira, ez dago dizuet. Ez dagotu zaitzan. Lehenengo gauza. Amona nun jarri, obviamente, bero iturri handiena daukasunaren ondoan. Hori beti, desprotegituak protegitu egin behar ditugu. Gainontzeak, umeak amonaren ondoan. Beti erortze zaie, txamponen bat, 2 eurokoa, superondo datorrena, gabonetako txutxeriak erosteko. Hortaz gainera, begira, erabili ditzakezuen, horrelako hasien sakuak sartzen dira mikroondasean, hori bai, atento egon behar zarete, eta 20 minutu edo horrelako zerbait, berriro berotu eta jarri amonari hankapean. Osea, oinen azpian, hankapean, barkatu, igual da konfuso. Oinen azpian. Eta gero, zaudetenak gazte oraindik eta tal, nik ematen dizuet konsejo bat. Eta konsejoa da tipula. Eta orain txera kutsiko dizuet, zer den tipula. Tipula. ¿Cómo que tipula? Tipula da... Hori, orain txenoa, Nik entzun dut tipula dala antibiotiko naturala. Hori aditut nik, baina, karo. Tipula da... Hori omen da kurkuma espezie, baino tipula ez du ezer galdetu, ez? Entzuleak edo? Ostras, probatxoak jarri du... Zer jarri du? Bai, txoin. Ya está, baimena eman behar izan diot probatxoaren galdera bati. Baina eman diot, ona da. Begira Twitchek, badaki, agian... Bai, Twitch, probatxoa, zer duzu Twitchekin? Entxuratu zaituztela pixka bat. Ez probatxoa. Aizu, nik ikusi Twitcherrek deitzen dutela, jendari deitzen dutela chat.
Vale, orduan, ikusten duzu hemen jarri dugun hueko guzti hori, ba hori da zuek komentatzeko. Orduan, mesedez, osea, siquiera bete hueko hori, porque oso gaiz... Bai, Mikel. Bai, Probatxoa jarri du, gero itzegin, adiós. esaten nuen, Gero erantzungo diogu probatxoari. hau da tipula. Zer dauka tipula? Tipula dauzka kapa asko. Eta orduan, eseriko gera mailean, lehioa irikita, eta ondo abrigatu. Zeren temperatura dira superotxa, begira. Eskularruak. Erabiliko ditugu. A ber, kasko utxiko dut hemen. Dauka, begira. Hau da elegante, porque da Nochebuena. Orduan, poteoan erabili duguna ondo dago. Azpitikan erabiliko dugu beste hau, beste txamarra lodi bat. Gero Kasua plumia. dagoa, Bai, plumia dator superondo. Pon un plumas en tu vida. Esaten dute askok. Eta oso ondo dago. Eta gero, bueno, hau da nire Ibarko laguneko paritu zidaten, jertzeia. Eta oso importantea da, burua baita ere, edukitzea, ai, Jesus, edukitzea bero. Orduan nida... Mikel, komunikatu bat eman behar dezu orain. Ez, Es que dizu lehen aipatu dizun gen zazpi bizortzi. hori bai, Vale, pasamontañan zarekin nik ematen dut konsejito. Jateko horrela egin, Vale. bai, Asko zobe. badazpada ere. Eta hori... Mikel, beraz, hortxe gomendioa, ez da, tipulak dituen kapa kopuru baina jarri, eta horrela ez du garazurik izango, eta, bueno, agian Mikel ez dakit zure iritziz baino, agian ziurren alizateke aurten, gabonik ezagitea edo zer uste duzu? Eta aurten ez da jaiotzen Kristo. Hala, porque lo dice así de Rasti. Barkatu. Ez dugu montatuko kristo bat. Mantenu, gauza bat. Probatxoak bidali dugu galdera bat. Orain erantzungo dezu. Izten dugu Kristau eskola. A ber, Mikel, mantenu, zentratu gaitezen. Aiora probatxoak bidali du kontsulta bat. Orain erantzungo dezu, edo gero erantzungo dezu. Ez dut irakurtzeni, ni nago... Baino nahi dezu, orain botako dugu. Bai, botan, eta... Vale, begira, berriro, emango diot, nik birbidaliko dut, hori, ez dakit, hori... Ez da txatean agertu, ez dakit, aiora probatxoa. Bai, azaldu da, begira, Sutaman, orain, leno berea azaldu da, esaten du, nik aldera bat daukat. Kalean jarrita dauden argiei engantzatzen badet entxufea etxeko argindarrean pixka bat aurrezteko, delitua da, edo gabonetako espiritua konpartitzen ari naizela kontsideratzen da. Ziegona. Bai, badaude zu bezalakoak. Ba ez, andereño. Gabonetako espiritua da, gabonetako argiak guztion artean pagatzea. Eta mundu guztiari erakustea, kasu honetan, Donostiarron, Arima, navideñoa, Gabonetako arima edo, bai. Gabonetako arima edo esango du. Den, gure besiaik hoberena munduaren txako. Eta zuari da esera pensatzen, ergo, ni. Eta horrela ez da salbatzen mundua. Persona batek inoiz ez du salbatuko mundua. Baina kolektibo batek, bai. Eta kolektibo hortan, zu onartua zaude. Ezaztu. Baina, Mikel, a ber, argiteria publikoan konektatzea delitua da? Noski. Eta arriskutsua izan daiteke? Arriskutsua izan daitekela. A ber, zuzoaz engantzatzera. Eta de repente, lector de oscuridad de la farola, ez dute ematen zera. Eta sartzen zait fasean argia, y te me quedas pegado a la farola, eta gainari, jo me tengo sentir mal. Ja. Esaten du probatxoak ez zaiola oso argi geratu, Dagit, urrengo baterako agian, Mikel, elektrizitateari buruzko saio monografiko bat. Ni nahi dizuet gogoraratu gauza bat.
ni naiz teknikaria, ez naiz legegilea. Beraz, zure Claro. zalantza, baldin bada delitua den edo ez, joan zaitez, Antiguoko Polizia Autonomikoaren bulegora, eta han galdetu ezazu. Polizia autonomikoa, gustatzen zaiten denominazio hori. Polizia autonomikoa. Bueno, beste zalantza bat genuen, ez da? Bai, Jo, es que nik aldu indet dana, tío, es que nire interneta Euskaltel, joder, pasan ere txetik, mesedez. Beste pues kontsumo egin dela zaitez daukagu, ez da, Julen? Izarkomekoa. Izarkom. Kaixo, Mikel, joli mi esker aurreko asteko erantzunagatik. Egia esan, baia familia guztiari eman diot abizua. San Andresatik aurrera, gabonetako apaingarriak eta argiak piztu, hori da egokiena. Bueno, aste honetan beste galdera bat dakatzuri botatzeko. Gauza da, oin puente honetan egin dugula etxeko garbiketa, eta jolin, kriston kiratxa zegoen komunen. Garbitu dugu superrondo, bai komuneko zulua, pasana baita ere dutxa, eta baita ere bideta, baina jo, kriston kiratxa botatzen dago, egunetik egunera. Zeu jakin aldo zergatik izan daiteken hori? Aldi da zu apur bat asaldu, abez eradoten egin hori betzeko, usain hori betzeko? Bueno, ba, nire eskerrak zaurretik eta eskerrik asko. Urrengo saio arte. ba bueno, saludo bat, gaurkoan ere zuri, gure oyente fidela. Begira, esplikatuko dut oso errezki. Begira, nik marrastuko dut hemen eta erakustet dizuet. Badakizu zer den txifoi bat? Sifoia, hori ezan ura, agua con gas, ura gasakin botatzeko? Bai, claro. Baino ez. Iturgintzan, sifoia da alako forma duen odi bat. Bai? Honek ze egiten du? Ba, demagun, hau dala bajantea, ez da? Hemen dikan, geisten dira bezindarioko gorotxak, eta abar, no? Akala guztia. Zein da misioa sifoiarena? Sifoiaren misioa da, hemen, ura egotea, hau, ura izatea, eta horrela, usaina ez da hemendik atzeraka bueltatuko. Eta hori da... osea, tapoia bezala egiten du urak. Hori da, kasu honetan, gure lagunaren komunean gertatzen zen usaina joaten zitzaion hemendik atzera eta usaitzen zion komuna. Eta orduan zer egin behar da? Ba, dituzun, bai komuna, bide, lavabo eta bar, ba ura pizkat ireki eta ura korritzen utzi. Eta horrela, sartzen da ura sifoian, eta ez dator, badakizu usai hori geriatrikoko komunekoa bezala? Pues hori da etortze zaizuna. Ja. Eta hori da ekidin behar dena. Mikel, galdera bat. Bai. Ez esan. Nik galdera bat daukat egiteko. Esan. Moztu nauzu. Pasatzen da, komunera batzutan juten garenean, igual usai txarra ez datorrela bajantetik edo, baizik eta guk sortzen dugun zerbait dela. Eta horretarako, badaude hainbat metodo. Nik galdetu nahi diet ere gure nola esan dezu, txatei. Nola ditu hartzaio jente? Txatari, gure txatari. Txatari galdetu nahi diogu, zer? Hori da. Txatari galdetu nahi diogu, honek ez irudi pixkat pajares eta esteso, eta hauek, oie txata, ez, no, Arturo Fernández, txatina, bueno, ez. Arturo Fernández, bueno, igual referentzia zarra, bueno, berdin dio. Galdetu nahi dugu, zuek zer egiten dezue, usai txarrak entzeko kaka egiten dezuenean komunean. Zenik entzun eta ditez, ospolua, ambipur eta olakuak. Bai, baina nik gauza bat esan behar dut, begira, nik emango dizuet masterclass momentu batean. Desentxau pospoluana. Pospolua da cerilla, ez da? Bai. Desentxau, porque ez zenuten irakurri, senyora batek egin zuena AEB-en. Amerikako estatu zer egin zuen ba? Pues piztu zuen, joan zen komunera hegazkin batean. Eta, klaro, ematen zion pudorea, eta zer egin zuen? Muñeko de barro y cerillita.
Eta orduan, claro, aterrizaje de emergencia y todo el copón. 2006an. Benetan? Bai, ala da. Izan behar da ingenieroa, Bai, 2006an, gogoratzen ez badu gaizki, Tennessee. Bai, hemen, bai, Tennessee, hori da, American Airlines, hemen ikusten ari naiz. Julen, partekatuko dut pantalla. Mentxe bilatu dut. Hortxe dugu. Bai. Fuera, publizidadia, hombre, hauek guri ez digute patzen. Hau ere, fuera, publizidadia. Hortxe, Una mujer con flatulencias obliga al aterrizaje forzoso de un avión en EEUU. American Airlines ha prohibido a la mujer volver a volar con la aerolínea durante mucho tiempo, esateo. Bai. Oso teknikoa. Bai. Es que geratzen zitzan, a ver, gogorra da esatea. Baina jarri zioten mucho tiempo, porque claro, ya emakumea zen adinduna. Eta orduan esaten zuten, bueno, sartuko naiz barrizal batean. Eta orduan... Ya está, Julen. Orduan pasako naiz esatera, barkatu, eman behar dituen konsejitoa, begira. Deno dauzkagu, desodorantea. Kasu honetan, tapatuko du Rexona, ez ikusteko marka, baino egin dezakeguna, da, pues hori, goazela, egun txar bat, eta hori bai, nik gomendatzen dut bombarekin batera. Bestela geratzen da deskarau, zuk ematen bazu bomba. Eta hori tenen dazu, deskaradísimo. Izan behar da. Ulertzen? Osea, ez da fina geratzen orduan. Ez, eta gero dakat beste puntua. Desodorantea, ese bali el de ruedita. Ez, porque horrek usten du pringue. Eta gero, nahi dut konsejito txiki bat. Claro, zuen joaten bazarete zuen suegra berriaren etxera. Bai. Eta nik ulertzen dut, lehenengo apetoia dela apetoirik larriena. Nik gomendatzen dut, beti, zure lehenengo suegraren etxera, eramatea reflex pote bat. Reflex, zergatik. Hau da super socorrido. Porque bota dezakezu nahi duzuna. Jeikitzen zera, ematen dezu reflex pizka bat, aquello huela reflex, eta badakazu kontua, eske bizkarreti... Eta esango dute, deportista da, kirolaria. Claro. Aizue, Mikel Asier, azken orduko berri bat sartu zaigula, ni Loiolanek jarri du txatean, ez da egite irakurriko zenuten, bihar tabernak zabali. Ostras, a ver, egun batetik bestera ebitxatu dituzte. A ver, Anderredo. Nik balekien, Bai, ari naiz. Claro, es que hori izan behar nizun, Mikel, zuk ez dakit Donostiako udaletxeko labi batzordean parte hartzen duzun, edo ez? A ver, venga, esango dut, begira, ni dakat linea directa, Erkoreka, Aitor Esteban, eta Hortuzarrekin. Eta zer diote, zer moduz dabiltzaz, bueno, aldean? Pixkat estresatuta. Bai, porque azkenean hauek ere dira de los del chiquito de toda la vida. Eta orain dabiltza, pues Hortuzarrek, bueno, hau gure artean. Hortuzarrek badakite daten duela garajean. Osea, garajean ditu biardo botilla eta horrela. Pues, nola ere geraten duela. Pues geizten da garajera, basotik botatzera. Bai, bueno, esan behar duena, ni komendatu nuen irikitzea taberna. Porque, claro, zuek imaginatzen duzute irikitzea taberna 24 poteoan. Joder. Sumatzen diogu abstinentzia guztia 24 poteo maratonianoari. Y luego les llamamos malos, ni que se tenían. Y luego les llamamos malos, porque PNV nire erdera asko egiten. Y luego les llamamos malos. Bai, nik lenguan esan nien. Majos, ni belarri prest,
zuek ahobizi y todas en castellano. Tarduarik esaten nien. Y les llamamos locos. Luego, Julen, les pantalla abrimos partekatu con nahi el dut. copeo del chacolí malo y luego... A ver, pantalla partekatuta dakat, hementxe dakazue, Urkullu, entzuten duzue? Zuzenean. Entzuten duzue? Ez entzuten. Konpartitzen pantalla. Ez, errazti, kendu diot soinua. Zergatik. Pues porque hemen ez gaude Urkulluri jokua jarritzeko. Ez, osea, igual, imaginatu, ez? Zer esaten ari da orain Urkullu? A ver, izan daiteke. Ba, esan dezake adibidez. Deitzen ari da herritarraren ardurari. A ver, azkenean robot, Maskarilla. Entzun Anderedo, ezin dugu hilabete bat edan gabe pasa y salir a la Bartola. Ezin dugu pintxopotera joan, izan berda pintxo pote. Que se nos va hori da esaten ari dena, baino era batean informala. Begira, esaten ari da. EAJak badaki zer den tabernen itxieraren larritasuna. Izan ere, guk egun batzoki ditugu itxita momentu honetan. Ibanoa, besedez, nere zemen diruarekin ez jolastu. Vale, barkatu. Bai, Ander, vale, osa uste ez dela momentua. Bai, utziko diot partekatzeari, ze Mikel Urduri jartzen. Osea, benetan, zuk ez dakit internet kontuak kontrolatzen dituzun Mikel, baino eskau da, desesperantea eta gainera daukat arazo bat, enaizela nire Discordeko kontraseñoz gogoratzen, orduan, pasadu, zure tarte guztia, saiatu nahian, bereskuratzen kontraseña, baino eske ez du lortzen, porque ez dakit hori ere zu ibili zinen, baina orain robota ezkarela, hau da Urkullu bezala, ez da, gizakia garela konprobatzeko, jartzen dituzke, barkatu, Mikel bai. Jartzen dituzte, zera batzuk, ez dakit nola esan, probatxo batzuk, eta... Probatxo batzuk, eta eske nik erdiak ez ditut asmatzen. Galdetzen du, bueno, Arkakusok esaten digu, zer moduz, ba oso ondo Arkakuso, baina gaude gure kamisetekin, hau da Decathloneko kamiseta zikin bat. Zeren, 3.000 Twitch ekimen honen barruan, bidali behar omen zizkiguten pare bat kamiseta. Eta hemen ez daude, nik erakutsi dut kamiseta bat hemen puntutan, por cierto, puntutan.eus sartu zaitezte, eta ez dira iritsi kamisetak Twitchekoak, osea que ni sartuko naiz 3.000 Twitch horretan eta nire botoak kenduko diot. Ez, broma da. Ez que irakurri Arkakusok jarri duena beretan, egia bada, niri ilusio handia ingo liak. A ver, zer dio Arkakusok? Esaten ari dena da Urkullu, erabaki dugu Among Us irreala egitea Donostian, metroko obrekin. Ari gara... Ba, eharra litzateke. Baina, Mikel, ara jauetan ez da, Mikel. Zuk baduzu morea, gainera. Bai, basartuko gara zuen antiajoekin, zen kasualidades biok duzue. Vamos a ver. Esaten du, logistika galdera bat, Mikel. Esaten du Arkakusok. Aiba, bidali nuen. Mikel, Arkakusok esaten du, bidali zituela kamisetak, baina ne irakurritzen zaizkit bi soluzio. Edo kamiseta hauek ditu, Arkakusok esaten duen bezala, postariak gorde ditu, berarentzat, oso moloiak ziren. Edo Donostiako metroak jan ditu. Ez, edo bestela, orain ditu fraile batek. Ze igual, Loyolara bidali zitun, Loyolako santutegira bidali zitun. Donostiko Loyolara bidali beharrian. Eta igual, fraileren batek, edo guazeneko basakabiko ikasleren batek. Zeren, basakabi etxe hone Loyolan, anazpeitian. Ikustiko zaituzte. Zeninator zalantza teknikoak resolbitzera, ez zuen frikak... Ez dago beste zalantzarik ez da, txat, ez dago beste zalantzarik aizekutre dan txatitzea, baina txat daitu barko diago. Edo bestela, bidaltzea beraien audioa... Pijaman, bai, urrengo pijaman.
Ja, bagian bai, Vale, zalantzak. Hori da, urrengo baterako, zalantzak badituzue, bidali zutan banjeko kontura, bai Twitter kontura, Instagram kontura, nahi dezuen bezala, story modu... Ojo, arpidedun bat, nor arpidetu da? Lehen beste batera arpidetu zaigu, Osabales, eta orain Xabi 54, benetan eskerrik asko. Haupa, Xabi. Eskerrik asko. Bai, Zutamanen Twitter, Instagram, eta Twitter eta Instagram. Vale, hor, bidali nahi dituzten duda guztiak, eta esatea ere bai, Mikel, pasaden astean, ez dakik kontatu dizuten, baino Twitchen badago aukera bat dara zuzeneko batetik klipak ateratzea, da highlightsak edo best momentak edo horrelakoak, eta ekin erabiltzaileak ateratzizkigun 4 edo 5 klip guri, pasaden asteko estatutik, eta guztiak atera zituen Mikel Mantenuren tartetik. Orduan, benetan nik uste dut, arrakasta handia izan zuela pasaden astea zure tarteak, eta aste honetan ere izango dut dudarik gabe. Argi dago norden izarra, Eskerrik asko lagunak. Venga, Mikel, ánimo! Agur, Julen! Honek ematen dit indarra, agur. Agur! Talde, kontu zibil, ze Android aktualizatzen duzunean, eta nosan bakunekin sartu zizten mikrotxipa aktibatu egiten da, eta norbait sartzen da zure Instagramen, zure izenen komentario iraingarriak egitera. Bale, kopiatu eta itxatxi hau, ze bestela WhatsAppa ordaindu beharko duzu, eta Facebook ere zure argazkiak erabili ditu, zure baimena gabe. Gainera ali, ze esan diate bihar buruxoiak konfinatuko dituzela, eta hau egia da, ze Josiri esan dio Josabaren lagunan koñata batek, ertzaina dala. Zabaldu mezu hau WhatsAppek zensuratu aurretik. Familia WhatsAppa, spam ta zabaltzazu. Rafaela Carrerekin beti ongi, Bai, arratxa Leon, eneko berriro, zer moduz? Oso ondo. Gaurkoan ere supermerkatura? Ez, gaur junaiz Euskalteleko dendara, ze arazoak eukiditu lagun batek internetarekin, eta joan nahi reklamatzera. Eskartuko duzure laguna, genik? Euskaltelek dauka gauza bat ona eta bakarra. Eta da, euskera zaten ditzen dizutela. Bai? Bai. Beti? Beste anak ez du porruta gore mali. Izarkomen ere euskara zaten ditzen omen dute, esan didate, ez dakit. Osa, netzako, bueno, oso ondo. A ber, Ander, mesez, elkarra natu zure izarkomeko zera arpidetza? Ez dauka, bateri gabe, dakat mobila, bateri gabe, baina, Firephone. Hasi da berriz. Aizu, Ander, esango dugu, nahiko ondo ikusten zaiola Anderri, ez da? Gaur. Begira, eukidegu asunto bat, bai. Kontua da nik, erabiltzen detela, kontua da, hauek bi direla, oso komprometituak eta oso enroiatuak eta bar, baina gero, egiaren momentua iristen denean, erabiltzen dute Windows zikina. Nik zer erabiltzen dut? Linuxa. Orduan, batzuetan Linuxa edo Macosa. Venga, ez duek zer daukazuen, komentatu. Linux, Mac edo Windows, zer dakazue. Nik erabiltzen dut Linux. Linux, ja, claro. Kontua da... Nik Ubuntu eta nire amak ere bai. Bai, hori, Linux Ubuntu, nik ere. Bai, baina nik instalatu nizulako, eta zure amari ere nik instalatu niolako. Claro. Jarraitu, bai. Linuxeko erabiltzaileok, batzuetan izaten ditugula gauzak pikin bat zailagoak, Orduan, Discordeko aplikazioan nire kamera ikusten gaizki pixelatuta. Eta bastante komeri hori konpontzeko, baina, bueno. Eta triste jarri da, neko esan du, ez zukala humoreri gaurko programa egiteko, horrela ikuste bazen bere webkama, eta baina, Mac portatila... Bost urteko umia bezala. A ber, arkakusok, Mac portatila, eta datorren hilabetean, torrea Windowsekoa, joder, nuna egiten duzu lan arkakuso, nik ere nahi dut lan hori. Aizu ze ona. Ona eta... Ojo, Igual, agian da arkakuso Jobs.
Vale. Eta besteek, probatxoak ez zer esan, igual ja junda probatxoa. Probatxoak seguro Linux. Nola kamara txarra delako, begira Arkakuso, begira, hau da HD 1080, eta hoi atzekoa gotelea. Txeko gotelea. Hau da? Ez que egia da, Andereketan kamara berdina daukagula, baina niri askoz ere hobeto entzuten zait. Zure mikroa oso saturatuta dago, xoxo, esaten dit Julenek. Esan, zu sartu arte eta esan arte hemen, ez dut zer egingo. Joder, internetan, tío. Hau da, hau egin komeniak. Ziren aventurak. Joder, a ber, mobiletik saietuko naiz sartzen. Claro, baina mobiletik sartzen naiz ezin ditut elkarbonatu. Bueno, venga, hasiko naiz ni, bale? Tarte honekin, ez dut arte zan? Mimi edo? Mimi. Family WhatsAppa. Mimi. Family WhatsAppa. Family WhatsAppa. Qué desastre. Vale, elkarbonatuko de pantalla, vale. Qué horror. Discordak acaba. Arkakuso jobs, precarizated jobs. A ver, itxoin, Julen. Eta oraintxe desaturatuko dut nere pantalla, vale? Venga, va, family WhatsApparen. Family WhatsApparekin goaz, Hementxe. Bueno, TikTok dudarik 2008ko sare soziala esango dugu izan dela, benetan zeharrakasta izan duen sare sozial honek azken 2 urteetan esango nuke, eta guzti hori etxeko gaztei esker izan da, zer ez da konpartitzen nire pantalla. Ez da egia izango. Ez da konpartitzen. Negarregin nahi. Galdera bat, txateko norbaitek du familiartekoren bat Euskaltelen abisua pasatzeko. Lehen bailen. Ya está, la vanguardia. Ahora bai. Vale. Ez baino, Ander, pasako dizut zuri, vale? Esteka eta zuk ireki, porque neri juningo zait. Osa, jari naiz gehiagi eskatzen. Ai, ama, que horror. Bueno, kenduko dut. Julen, kenduko dut. Barkatu. Dana gaizki, tío. Barkatu. Txabik dio, jaja, akaso bideoaren jetxita ez dakit Discordean egin daitekeen. Ezin da. Ezin da ez jetxita ez higo. Mira, arazoa, ezin da la higo ere. A ber, bai, guazen, ez dugu barkatzen dio. Venga, elkarbonatu? Eño, bidali dirazu. A ber, Discordeko, a ver, es que Discord ere esango dugu gamerrak... Honek lakatzen da! Claro, osea, Discord ez da oso intuitiboa, a ver, osea, ez? Osea, ez esate duzu ez du gamerrak eta gamerrek. Osea, neri behintzat... Baina no bidali dirazu, soy nuevo en Discord, di, hola, anteu. Que no, chatean, canales de texto, idatziz. Idatziz, vale, ya está. Zer da, ship, no la ship. A ver, mesedez, Ship. Tengo da ship, pero no. Eak ship. Kamera igo dezakezuen soilik irudia, raroa geratuko dela, jaja. Discord berdin zero intuitiboa. Eskarek asko Arkakuso, osea... Baina nina naiz gamerra. Vale, orduan... Vale, osea, igual gamerrek badute ez dakit. Beste... Julen, pantalla partekatzen du. Venga. A ver, pantalla, venga. Hortxe. Desastre dena. Hor duzu. Bueno, ipatzen nuen ez da, 2020-2019ko sare soziala dudari gabe TikTok izan dela, eta TikTokek atera ditu 2020 garren urtean gehien ikusiak izan diren, edo viralizatuenak izan diren, 10 bideo, 10 edo 20 bideo, ezagik zenbat ziren. Orduan ikusiko ditugu batuk, bale, gu beste generazio batekoak garela, eta txatean imaginatzen dute gehien ere bai, ikusiko dugu, bale, a ber, bueno, zeiru hitz zaizuen, lehenengoa hause. Venga. Joder, Rander. Joder, Linux. A ver. Ez da entzuten, Ander. Gaur negarre egin ez benetan. Osea, zer mesedez ez iten. Nik ere ez dut zer. A ver, hau, gizona honek zer dio. Nahi xiri. Zer iriki nahi du honek.
ez da ikusten, ez da entzuten. osea... Discover More. Ander, Windowsek ordaindu dizu. Ez. Ezu, mira, ez dut onartuko saio hau bihurtzea Linuxaren kontrako zea baten. Osea, ez dut onartuko. Ala, Beto asko daude, ez da? EAJ-arekin Magoaz, Venga, nere edukira, zeren errastik, no, hau ez da mimiak, hauek ez dira mimiak, tío. Ai, kaka, barkatu. Bueno, Ez da familia da, zama. saltatuko dugu tartea edo baduzu zerbait, Ander, erakusteko. Bai, nere WhatsAppera iritsi zaizkidan gauza batzuk, laneko WhatsAppera, niretzako laneko WhatsAppa da, bueno, laneko lankideen, ez da laneko. Tío, de eskritorio moldatu behar duzu OBS-en. Ez, baina Discorden gaude. Ez que hori da kontu, Arkakuso. Hau da movida bat, Arkakuso, gu gaude Discorden. Baina Julen dago bere etxean OBS-en. Baina eneko sartu da mobiletik. Baina ni nago hemen, Linuxen bi pantua. Julen, sartu mesedez. Sartu gure gana. A ver, partekatzari stop sharing. Julen, kaixo, eta irudiz ere sartu zitezke edo? Stop sharing. Edo pentsatu izan zara. Aina matze desastre gorko saioa. Pasaden astean asko zero, osea, teknikoki okerrago atera zen, baina asko zero finagoa junten dena, ez? Edo nire Amenago. Osea, vale, kaixo, Julen. Zein da zure galdera, errasti? Julen, ez dut kobratuko, ja. Eta klip bat aterako dugu, nola dagoen antolatuta ideiarik ez saioa. Jendeak uler dezan zerrako komplikazio ditugun. Venga, ba, Tita. Zein? Ideiarik ez saioa, nola dagoen antolatuta teknikoki. Antolatuta? Bakoitzak bere etxean dago, nik seinale guztiak jasotzen ditut, eta dana hemendik realizatzen dut, aldudan moduan. Claro, baino guk ikusten dugu emisioa Discorden, hau da, zure webkama da, emisioa Twitchera dijoana, eta audioa entzuten dugu, emisiokoa, baino gure ahotsik gabe, bestela bikoiztuta entzungo duke, eta ondoren ere emisiora bikoiztuta joango litzateke, beraz, dago dena tarjeta sonido externo batengatik, ez? Kudeatuta, bueno, osea, da zirko bat, nola deitzen da, aingerutxo hori. Itxoin, eta zure audioa, Ander, aktibatu duzu zure Linuxen? Bai, aktibatu dut, bai, baina ezak, berdin dio, guazen aurrera asuntuarekin, nola deitzen da, aingerutxo. Julen, eske, egin bat... Julen da gure ingerutxoa, egia da. Eta nik esan dute, hasieran etxe hondeten entzat, osea, gure teknikaria dala, gure alma materra jarri dugu hor txikilan, karratu baten, hola. Claro. Ezean bezala. Aixua, osea, hemendikan mesedez, txalo digital bat Julen entzat, ez da gizten motikonoekin, hola kompletiekin. A ber, nik ere, nik ere spama egin behar dut. Venga, momentu, aprobetxatuko dut. Egingo ditut, nire Twitcheko kanal pertsonalean zuzenekoak urrengo astetik aurrera. Bueno, igual honetan ere, bai. Orduan mesedez jarraitu, bale? Ni naiz jarriko dut hemen. Internetak usten badizu, Vale, hor, ikusten zuen Jeup, errax, ni naiz, egingo ditu zuzenekoak, bale? Eta, nahi bazuen jarraitu. Ya está, optxe momento, espan. Jarraitu, Ere, bai. Julen, animoak bidaltzen dizkizu Arkakuso, Iruñatik. Bai, eskerrik asko. Kristo bat, ez dakitzuk deklinatu zen ezaken Iruñetik, Iruñarra, Arkakuso, porque hori da, benetan komplikatua. Galdetzen du Arkakuso, gaber zertaz hitz egingo duzun. Claro, errosti, porque hemen, jarraitu neri, hori ez dago oso argi, Iruñetik litzateke, bale. Ba ez dago argi, zu jarraitu eta ikusiko dago. Julenek ere parte hartuko duzi horrenek, komentzitzea falta zait, eta eneko gere bai, eneko oso gamerra da, eta gainera teknologia berriak oso dominatzen ditu. Eta nik ez dut parte hartuko? Zuri ez jo gonbidatu zen, hola, zure webkama hain ezki ikusten den, ez dakit pena merezidun, eneko zuk esatezu. Arrapazak! Bueno, en fin. Por cierto, saio hau zen, Family WhatsAppa, ze kontatu ezu, Family WhatsAppa, partekatuko dut pantalla, venga, a ver. Ojo, etxea bera deklinatzen da, Iruñetik, Iruñera, Iruñeko, eta bertakoak Iruindarrak, ole.
Baina zu barainangoa zara. Vale. Goazenko aktore bat Hau bertako da. iritsi zein. Baina horre, hain Hau asko iritsi dago, zein para, niri, hain espera. antxo, hain... Guarte... Garagardo prest, edo ardo bizi. Eta, Zuek zertzeate orain tabernak irikera. Nik ardoa ez dindut, ardoarekin. Ez dindut, ez zai bat ere gustatzen. Ez usaia eta ez zaporea. Aniri bai. Eta zu, Ander? Eta nik azken aldian ez dute alkoholik edaten. Ez bakarrik korrika egiten. Bueno. Ikusi ginen azkeneko aldian, Ander, erantzen itun, bi patxaran katxarro, bi katxarro horiek erango banitu, jota seko neon. Bai. Ez, ura zan zerbait espeziala, errasti. Vale. Ez egia da, osea, baina garagardoa eta ipa garagardoak, ezakit, zuek zer edaten duzue. Eta bertakoa, ez da, eta etikoa. Eta garagardo etikoa. Aldak guztia, osea, bai, garagardo euskaltzalea gainera. Euskara ziten du garagardoa. Gaizka ere garagardoaren aldekoa eta arkakuso ere bai. Ez dakit, beraz, uste teneko zuzerela bakarra, Julen, zuri zer gustatzen zaitu gehiago? A ver, aloro cantimploro, ni era izel ardo salia. Ez? Zuri legiak gustatzen zaizkizu asko. Bai, garbitzeko bai, baino... edateko depende. Tabakaleran 10-15 legia erantzan ituen. Bai, eske bai zer gertatzen zaidan zerbezakin. Osea, nazka pixat hartu nion. Marmitan erori ziren txikitan. Claro, nik rugbira jolastu urte asko, eta esan dezaket marmitara eroi nintzela, eta orain bakarrik edaten ditu zerbeza pixkat bereziak. Arkakusok jarri du, patxarana nolakoa, etxan egindakoa edo bestelakoa, basarana eta horietakoa, Ander? Enbota utxarra, ez etxekoa. Enbotauak janariak izatea, baina edaiak ez bien botatzen. Julen, antaia partekatzeari utiko ibat. Eta brikonsejo txiki bat, oso gozoa gehatzen zaio, etxekuai, botatzen badiozue, bi kafeale. Bi? Hiru ez. Gauza bat. Bi. Orain dago rollo bat, ardoakin dago rollo bat orain ez, omen da oso zea ez, hola, eski ardoa ez dakize, Mateu zehala, ez dakit, nire ustez, nik ikusten etena nire inguruan, como más txik ez, hola, pixkat distingituago edo, eta nei pasazitzaidan behin, unibertsitateko, karrerakoekin, joan ginen suazira afaria egitera, klaseko afaria suazi, bueno, hori klasiko bat ez, Aldezarren, Donostiko Aldezarren, taberna mitiko bat. Eta antxe gehiun dela, gelako taldetxo batek esan zuen, galdetu zuen zerbitzariak, eta zer edango duzue? Eta gelako taldetxo batek esan zuen horrela, ez, pixkate, glamur maia pixkate hemen jarriaz, ez, formetan eta horrela esan zuten, guk ardo txuria hartuko dugu. Eta, ara, oso ongi, esaten de orduan zerbitzariak. Eta ze izango da, berdejo edo rueda. Eta orduan, aldatu zain nola horpegia, eta glamur maia hemen zegoelarik, ez duten, bueno, merkeena. Hori ere, ardo munduan garrantzia gertatzen da, Claro. Bai, rollito asko, bai, ardo txuri bat, bueno, merkeena. Ez dakit jakingo zuen nun bizina izen, oai, pista bat emango dut, Elgoibar. Bueno, asmatzen duan. Hemen, baita ere ikusten da, kolektibo hori, ez da? 20 urte, 18-tik, 24 bitarteko kolektibo hori, eratzen da ardoa, ez da? Hemen oso famosoa da Ramon Bilbao. Me pones un Ramon Bilbao. Edo, me pones un Crianza. Mira, crianza la que te falta aquí bonito. Yo te iba a dar una crianza en casa, pero... Hemen, Doubel Maulerre jarri du, ardo da estatzera joateak 30 urteko bikote asko salbatu ditu. Egia da, Bai. Eta arkakusok esategu.
Ze esatea nahi duzuen, nire kuadrillan ardo txuria hartzen duen bakarra, hola poteban juten, Donostian ikasitako bakarra da. Donostia ardo txuria. Zara insinuatzen arkakuxo, Donostian esnobismo puntxu bat ere izaten dugula? Ba, enator bat horrekin. Bani bai. Ez da gizertaz ari zaren. Ni bai. Gu alkoholin ez gara bat ere eskisituak. Elatuarekin agian matizak, ez? Beitu, bai, hor bai badugula. Ander juten da, elatu asuntotan, tamainak erabakitzen du, ez da? Nola, zebat eta hundiagoa orduan eta hobea? Hoixe, eta eunen batian atea barba diote jostaiuzko arian jolasteko pala hoitako batekin, ba baita ere konforme. Konta iguzu, Ander, zer gertatzen da? Ez, ba, eneko tabiok, eneko loiolan bizi zanean, gure planetako bat izaten zen, bulebarrea jun, elatu da janda, loiola vuelta. Bai, nahi izotziazko guzaltutik. Bueno, gero bulebarrean ematen genion elkarri eskua, eta joten genien eskutik helduta elatu da jaten, eta behitzen genuen jendearen erreakzioa. Hori kontatu zen, hori da. Eske kontatu behar duzu, bai, noiz baite kontatu behar duzu ondo esperientzia hori, Bai, bueno, hori egiten genuen. Esperientu soziologikoak ez da. Hori da. Jute ginean, bulebarren jartze ginean, elatu ginen da, eta eskutik helduta jute ginean. Giza seme eskutik helduta bulebarretik besterik gabe. Elatua jaten. Eta zeren erreakzioarekin, bueno, gozatu egiten genuen. Arkakusok, nik badut galdera bat, zein dira izozki zapore honenak su artifizialak ikusteko? Eta ea, tokiaren arabera, non ikusten dituzun suak zaporea aldatzen den. Ba, bueno, erantzun zuek, baina egia da, izaten da Donostian, aste nagusia astean kaleratzen dute programa bat, ez? Programa txeki bat, libretita bat, eta bertan ateratzen da, bueno, ba, suetxe, ez, pirotekniak nondi datozten, zer nolako bagajea duten, kurrikuluma, zer nolako sariak bizkarrean, eta guzti hori orduan egia da, lanketa txiki bat egoten dela horratzean. Adibidez, Valentziatik badatoz, ez dakit, piroteknia bat, edo ba, nola kurrituko zaigu txokolatezko latu hartzea, ezta? Hortxata, ez? Ze esate ezin. Artzezuna izuna. Norak nazkarria. Osa, hortxata munduka daririk onena. Hortxata de txufa. Haze txufa. Izuba, a ver, baina txufi hori. Osea, txufi hori. Ez da nahi dut, es un quiero y no puedo. Txufa bota diozuna mikrofono ahi, Ander. Ai, egitea. Ikusi da. A ver, rekintaekin mesedez datera klipa hemendik. Bueno, erantzun zuek, zaporeak ez dakitzen dire, baino egia da, suak ikusteko txokoak bakoitzak bera izaten duela. Bai. Loiolatik adibidez ez dira ikusten. San Fermin metako izozki eskatuena, kalimotxuan izozki, eta gero broma da, ez da, kalimotxuan izozki ja. Barkatu. Ojo, baino, ona izan daiteke. Barkatu, baino, kalimotxuaren zehazki ez dakit, baino, Donostiako elatu den da esnop hauetan, egoten da whiskyarena, ginebrarena, eta horrelakoak egoten dira, Bueno, de hecho, ez dugu esango izena, baino, bado. Ez dakit zerren bado. Bueno, badok da berriaren. Donostian dago polo... Badaola. Badola. Baduda ligatzeko aplikazio bat. Zarauzkoan badago. Ostras, horrizkin jaiteuna, ez da? Zarauzko kale nagusin. Zera, esan behar nuen, dagola poloen kate bat Donostian, poloero, euskaratuta. Nire sortzen, Javia. Polo loco. Eta, joder, baina ez esan. Ezin dira izenak izan. Eta, osea, benetan daude kombinatuak, daude, dago ronkola, daude ginebra, osea, ginkasa, dago gintonikak, osea, ala. Bueno, Euskal orain Donostiako zonaldean ondo dijoa, eta Ibarrera mugitu da. Ibarren gaizki. Eibarren gaizki. Agian, beraien tuberia ez da hain potoloa orain nola mundu guztia etxean gauden sartuta, eta inor ez dago mozkorkitan tabernetan, ba... Argiñano, ze,
Anuntziatzen dezu telebista, baino geho problemak etortzen dienean nun zaude Arginano. Ama, Nun daude orain mega guzti horiek. bai horixe eta duela urteak baita txipirones en su tinta. Ez da egia izango. Osa, zen azka, ez? Ostia, orain mugitu da. Bueno. Osea, desastre. Karrusel! Arratxaldeon, eta ongietorriak gure Discordeko karruselera momentu honetan, errazki behian, ingoian. Bueno, ondo dijo en interneta orain, zeran ez, enekona ez dakiz zerbait gehiago zenaukan, familia WhatsAppean. Ez, gauza bat komentatzea, eta nahiko nuke txiste honekin amaitu sekzioa. Minutu eta amaitza dio arkakosak. A ber, zein da urrengo tartea, Mimi? Mimi da, bai. Vale, Julen, egingo dut txiste bat apoteosikoa. Ala! Osea, eneko tio, zeaizea! Bueno, hau konpontzen da bitartan. Gustatuko leitzak ikustea enekoren aurpegia. Hain da ja, jo bat Julen. agietan bera. Egingo dut txiste apoteosiko bat. Vale. Mesedez, osea, nahi ditut bibak eta txaluak, Eta txistea egiten dudanean, parrerik ez egin, errazti, aguantatu zen nahi dut, jendeak bere etxean parre egitea. Txiste apoteosiko hau egiten dudanean, Julen, zu ja sartu urrengo sekzioa, bale? Venga. Emitiblea da ez da. Anoa. Bai, noski, oso zuria. Badakizue nun jaten dituzten izozkiak ezker abertzaleko jendeak? Arnoldo izozki dendan. Quiero recordar que la mascarilla previene siempre es mejor. Besarse y abrazarse con mascarilla, ya sé que igual hacen un mimi esta frase. Bueno, unfollow bat. Double Mauler, unfollow bat. Bueno, eta erabeste unfollow bat nekorena. Ez zarrapat. Ez, eske, donostin dauden da bat, eratuna, dala Arnoldo deitzen da. Ta nik beti ikusten dudanean pentsatzen dut, mira, Arnoldo Otegi, eta grazia asko ditu. Wow. Wow. Ez da rapat, ai ama, hori da oso Twitterreko hizkuntza, Bai. Ez zara izango zu txiolaria, ez da? Bueno, eneko ez dago, eneko gabe amaituko dugu saioa, izue, ekarre dituzu zea batzuk, nik, bai, venga, saiatuko nezko partitzen, jake orain Euskaltelen borraska, Eibar realdean dagoen. Eneko, ideiarik ez, WhatsAppean, zer egin dezaket, pues... Gauza gutxe, eneko. Utziko dugu reneko saiatzen, bale? Rato bat, nik elkarbanatuko dut, gaur ekarri detelak... Oi, ama. Eskerrak, ia. Nere kontraseinak guztiak erakutxe behar nitu zuzenean. A ber. Bai, kotxetik gertu da, Arkakuso. A ber, zeizea. Ai, ama, eski hau ez da, joder. Barkatu gainera ez eta bisatu, Julen. Hauxe, jazta. Orain bai. Bueno, ekarri ditut meme... A ber, ikusten da ez da? Bale, meme batzuk, gaurkoan ekarri ditut Eusnop, azpimarra bat, kontukoa Instagramen oso zea da. Oso interesgarrian izugarri gustatzen zait, eta ekarri ditut Euskal Herriko pertsonaia mitikoen errepaso bat, bueno, irakurri zuek, ez dakit, zuk irakurtzen duzu? Bueno, inorrek kasurik egiten. Zer dio? Musika niri, me encanta, begira, me vas a poner ahora un vinito lertxundi. Hau zein da? Zebeti da pertsonai... Ez, esan nahi dut argazkikoa, zebeti da pertsonai, osea, Euskal Herriko pertsonai famatu bat. Azken Herriko berrazti. Juan Mari Arzak. Arzak data. Uste nukemetan aizinela. Jode, ez altzea zu Arzaka inoiz guen jatea. Ni ez. Iruña taberna, Loiolan. Oso taberna... Eta elitande, bai. Pasa berde, unik eskatuko jo zeo ze vegetriano berre prestatzeetan, da
Da ingo, Ona, zehauze. me vas a Vale, poner infinito bueno, del o sea, cine. Gure WhatsApp, gure plantilla oraintxe bertan da. ¡Hombre! Bat, ala! Venga, ongi etorri! ¿Qué Eguerrion! pasa? Zemuz, aipatzen genuen orain borraska... Joder. Bueno, guazen jarraitzera, ezer gertatu ez Olo dutela. txagarria da. Beste bat. Venga, Man, Tazita de marmitako eta funtzionatzea. nik gauza bat. Ia gustatzen zait, Eusnob kontu honetan, beti, besteak aldatzen dira, baina beti, Bernardo Atxagaren zerbait denean janariaren ingurukoa da. Beti. Osea, mesede. Bilatu beste bat Bernardo Atxagarena, ze beti dira janariari buruz. Bilatuko dugu, bere beste bat. Bai, bilatu. Beti, ver. Este batzuk dira, bida, Jose Maria Iñigo, zertal, no. ezberdinak daude, baina Bernardo Atxagaren... ez dizkizu gehiago kargatzen igual, bai, hor. Bai, ya está. Bernardo Atxagaren beste bat. Joder. Ja, hau beti gertatzen da Instagramakin, Da, Entra para continuar. La pasako. Venga. ¿Cómo que no es Zein da correcto? Es que orain ez ¿Vamos a mostrar? Emaio zu mostrar. Venga, Xabier Lete. Xabier Lete oso, bueno, modan dagoen pertsonai bat, 10 urte, bete dira aurten, atera jargazki ja hostias, ezin dio dela irrifarreri gehiago dutxe. Egia esan, tipo oso irribartxua, ez zirudien ez da? Etzan. Osa, artista hundia, baina irrifartxua eta behintzat bere artearen bitartez ez zuen horrelako bizipozik transmititzen, ez? Ez, baina bikaina, artista bikaina. Bai, Benito Ochoa, Benito Ochoa. Lehenengo Gogoratzen gure duzu ezuek, Xabier hemen txateko jendiai. Gogoratzen duzu Benito Ochoa. Zer hasiko naiz, Jorge Javier Vázquez bezala. Una isilik, la hostia Iberian ez. cago en sos. A ver, tamanun, nik anaia bauketena Beniko ez zuten zuten, Xabier. ezakit. Zerreneko ez zuten? Ez? Me cago en la virgen. Tartzen ari da, enekoren audioa? Baziratzen ari zea, ez? Ez benetan, serio, ez dutela Así eriko es, entzuten. Ez maz, ez dut ikusten ari Bai, nahi. nik zentzuten zaitut. Bota. Vale. Bueno, hau... Zama nula, nik bakatela anaia. Eta genelen esan behar nun, Xabierra, dala... O sea, muteatu bezu mikrofonoa justo txiste bote Ez duzunean. dut muteatu. Eta ez ditut. Zan behar nuen, anai bat dakatela Xabierra. Esan. Anai bat dakatela Xabierra ditzana, eta genelen Xabierrak nahiko izila diala. Xabier, ba, ez moztu intxeo. Doble maulerrek jartzeu. Iru txerritxoen... Moztu inda. Zer, eneko? Moztu inda. Ai, ama. Sos. Hackeatu zaitu diorkako A ver, double maulerrek dio irutxerritxoen antzerki batekoa. Bai. Eta txanogorritxukoa, bai. A ber, Xabier Letek bere garaian intzitun, bira, eski hori partekatu, o bueno, asko dakatu, erakusteko errazti. Asko daukazu partekatzeko? Hostia. Errazti, a ber, Julen, kendu errazti, borgen moztu itezaio denbora guztian. Hostia, entute alda. Errazti. Nik emango dio partekatzeari. Vale, jarraituko beste Eusno, vale? Vale, Eusno. Sona, hau da Sona. Zaren norma, ze horma sendoa. A ver, aviso bat a navegantes. Ez naiz, el de Danacol funciona. Esaten nien urrengoari katxarrazo. Egia da badutela antza ez da? Lizasok eta Peruren. Bai. Eta, Gazti, guk ez du ikusten testua, jetxibarrezu pixka gehiago. Testua ikusteko. Osea, danek dakate testu bat azpian. Claro.
Vale, bueno, osea, irakurri dizuet, zer ikusi nahi duzu, Ander. Eta azkeneko bat, ez dakit probatxuak imaginatzen, ez bestela parte datuko luke. Eta, ez dakit, egunezin batean. Eta ez, eske galdo, hementxe. Ah, vale. Sauesten, hauntzak ikusten ditudan lehen aldia da. Ara, aiora Eta- probatxoa. Benetan, osea, hau, acojonantia da, nola, no, como, osea, nondik jetxe dira hauntza hauek? Hombre, pues mendilla hor dago. Eta bira, osea, bitu, nondikan, osea, como que mendia hor dago, bai, baina hor dago mendia, osea, bira. Txapuzoi bat ematea eta dana. Ematuen nola da, alpetan dehaute jan hauek, zukeneko jakin gozu. Nola dian hauek, Bai. beste egun. Bai, sarrioa, horrebekoa, Bueno, hain tekniko, nuen esan nahi. basauntza, hotel, basauntza. Basauntza esatea? Bai, Ez da basauntza esaten. baina, bueno, gauza bat, ez, da, rebekoa, osarrioa, o beste zehose. Baina, bueno, dena dela. Utsa santxumeak, efectivamente. Utsa santxumeak. Errasti internetetean zaionean, errasti bertxolari. Ai, ama, osea, jarraitu. Ez, Osea, ostras, gauzat esango izuet, osea, edo betzen dugu gaurkoa, edo, osea, edo ja bukatzen dugu egiten dugu, just chatting, nebukaixok egiten du bezala, pantalla aurrean jarri, kaixo, zer mozu eta asko zobeto, porque eskau da desastre puta bat. Julen, Julen, etorri, etorri eta eman aurpegia, ze pase da gaurkoan ere? Neri kulpak espota. Osea, Ni nago hemen al borde del colapso. bai, ez da, osea, hau da, Zuen atxetik. ikiarri ja. Nik uste dut, utzi beharko nik gauza genuela esan nahi dut. Julen hidratatzen eta deskantsatzen. Bai. Nik A ver, apatzeko gogoa saioaren izena, Hidratatzen nago, pixkat. Aldu dana. ojo. Tapatu, tío, tapatu, marka. Es que, claro, gero, nahi deu onta dedikatu, eta nola dedikatuko gratis itxe badu publizidadia eta. Es que... Ja, egia da. Nik ere garagarot. A ver, erratzen. Ideiarik ez, da saioaren izena, pues hori, pues ideiarik ez. Saiatu gea, saio bat egiten Eta ez daukagu ideiarik saio bat egiten. Arkakuso jarri du, igual esutan kaixo izan beharko genukela, nebu kaixo bezala, eta Double Maulerrek esan du, oraindik probatzen ari zen eardoa edo garagardoan nahiago zuen. Ez que Julen dago retardoarekin, hori indikan atxerako. Eta, zera, Arkakuso jarri du Julen zerala txataren aingerua. Da, gure ingerua ere bada, gure guardako, nola da? Guardako ingerua, esango dugu. Programako izarra, esaten hemen. Bai, Estrella Galicia, zu bai programako izarra. Ala, eskeia gainera, osea, txatean ere, hori dira, publizio de kontuekin, Estrella Glacial. Noxe zerbeza akazu etxia. Astier, zuk estrella. Ojo, doble Mauler. A ver, osea, eske, esan du lehen, o follow egingo zigula, baina eske, etzigu jarraitzen. Osea, hau da, izugarri ja. Agian unfollow egin digu eta orain berriro eman digu follow. Claro, eta norbetek Por unfollow egiten cierto, duen bakoitzean garagardo saltatuko da. gaudela. Egingo Nik eta follow, vale? garagardo komertziala gustatzen zaitena, bolda. Samarde. Ostras. Plot twist, esateu. Ojo. Joder, es que, a ver, gauzat esango izut. Boikoteatu genezake edozein Twitch kanal. Ze, bira, nik iten badet, unfollow, eta ematen badiot, berriz. Pues, hori da. Unfollow ematen diot berriz follow, eta berriz saltatuko da. A ver. Agian bai. Probatu. A ver. Indat. Ez tateatzen. En diferido. Ez, ja, katua nekatu inda. Behin ateatzea. Ez, Arkakuso. Arkakuso. Ai, ama. Plot twist. Eta zuk aipatu duzu ere errasti, jajajaja. Jo, eske nik chat, osea, nahi zogitu chatera, porque nola da, torren pixkat, segundu batzutako retardoakin, eta nik memoria oso txarra daukaten, ez dakit zertazai, are ginen. Bueno, gaurkoa, osea, ze puntuazio emango zeniokete? Buah.
Ole, iratixa, eskerrik asko, eta zergatik... Jo, Julen, tio. Osa, zergatik hartzen du izan hau following. Horra aldatu dugu. Atzo jarri genuen, iratixok, ere... Moztu inda, errazi. Julen. Bueno, Hasi nik uste ez hori- duzu egiten bat, Euskal Telebistin bat. Joder, tio. erraztira, oraintxe bertan Matias Prats badago ezea bat. ¿Esto qué es? ¿Esto qué es? Badago ezakit ikusi gezuen. Notizitan eta hori Hau da. duzuek saioa. Saioa. Eskerrik asko etortzeagatik. Oneraino, gente. bukatuko de musikarekin? Ah, bai! Bai. Aber ez dautzen duzuen. Asier, frogatu alduzu interneta ordaitz. Mikel, Osea, berak ere badu humorea nahi duenean. Bai. Como que errasti bota bertso bat? Nik ez dakit bertxotan, Arkakuso, nahi baduzu, erraksen ere kanal pertsonalean sartuko gara, eta hariko gara bertxotan, aste honetan. Errazti badoa. A ber, Errasti joan da. nik ez zuten errazti, Errastiri kantatu aldiozu nola zan, se fue. Hori. Ba ez dakit, zeinekin agurtuko gara, eneko, gu bakarrik gaude hemen. A ber, eskatu zuek abesti bat, izan behar du euskal kantu tradizional bat, hemen dagoena, kantu jirako liburuan dagoena. Nik Asierren omenez, itxiko nuke programa kantatuz, kanta herriko hori esaten duena. Euskaltel. Bueno, eskatu euskal kanta tradizional bat eta horrekin amaituko dugu saioa. Errazti PowerPoint esaten dute. Osea, gauza bat, Arkakus ez dakilen entzun den, baino gustatuko leitze guk erraiz bat egitea zure oraintxe bertan. Baina eskezakigu egiten. Julen dauzkazu 2 minutu deskubritzen. Niko Etxar, ver. Pedro, venga, Niko Etxar. Osea, sortu... Xavier Lete. Jode, kristonaz deate. Eskerrik asko, osea, Arkakuso eta Double Mauler atera izuztuek programa aurrera, porque gurea ja da desfase absoluto bat. Eskerrik asko. Bai. Bueno, Xavier Leteren bat, Benito Ochoa, kantatzezuna, hori Txanogorritxuren bideoan ikusi dezakezue, jarri Txanogorritxu Xavier Lete YouTubeen eta flipatuko duzue. Eta Vale. Benito Ochoak kantatzen zuen kanta bat oso motza, eta horrekin amaituko nukenik, esaten dugu. Benito Ochoa mendian dabil, lanik ez du aurkitzen mendian dabil. Benito Ochoa gose zerdil, lanik ez du aurkitzen mendian dabil. Au! Bueno, peña, eskerrik asko benetan, Jo, eske nari juntza ja Twitcha tabletatik, osea, eske hau Ai, da... Ochoa zan, Pues ya estaría. Kubo iburuan zeukana Xabier Lete zan. Aldeko barra right txetxe de leche. A Txetxe de ver, leche da, txetxe de leche. aldeko barra right. Julen, entzuten ari zara? Bai, a ver. Aktibatu, jo, tio, aldeko barran right txetxe de leche. Baina Aurkitzen duzu hori? ez? Ideiarik Aldeko barra. bideo podcasta gaizki ateratzen da. Eskerrak ordan Aurkakuso eta Dobel Maulerre atzean. Igual txatean idatzi behar dut, zuzenean. Aldeko barra, right? Osea, hori idatzi. Aldeko... Bai. Barra idaztean. Vale.
Errax Instagrametik idazten dizuet. Chatean, bai, hori da. Vale, perfecto. Vale, ba, txetxe de leche edo nori, edo arkakuso zuri, edo nor dago zuzenean. Ez, arkakuso ez dago zuzenean, txetxe de leche dago orain. Así que, txetxe de lecheri, baina lehenengo agurtu. Agurtu beharko gara, Hori da. Bai, pero nori, txetxe de leche edo arkakuso hori, edo nori. Txetxe de leche. Txetxe de leche. Vale, txetxe de leche, dena seguido. Claro, no le hago a zuzenean arkakuso gurekin bali badago. Jo, eskerrik asko peña, tío, que puto desastre izan da nau, Eneko? Bai. Bai. Por cierto, nik... Tu mera bueltatuko bea. Goizeko Laurak eta 45 esnatu beharra daukat. Ostras, bai, gurtu egingo gara. Eskerrik asko benetan, eskerrik asko benetan, programan parte hartu duzuen guztioi, bai txatean, bai ikusten aritu zareten hoi, saiatu garalik eta honen egiten, hurrengo asteazkenean, itzuliko gara. Ez dakiguna da, asteazken gehiagotan ere izango garen hemen, baina eskerrik asko, eta bitartean jarraitu Errax jarraitu, bale, bertan ere egingo ditugulako zuzenekoak. Eskerrik asko, muxu bat, aste hona izan, eta kobiton. Siberua, bazer bizietako xukori pederrena. Agur sorrekia, zuri dipitenea metxiko xuena. Inotzan erditik, bostetan kirita datzitaz perena. Zutziz geroztik, biziniz tristerik, abandonaturik. Ez baita herririk, Parisez besterik, zu bezalakorik. Ahora. Bueno, aio. Mango diot, iniciar raid ahora. Bai, eman. Joder, qué desastre. Raid aiten ez dakiu. Ez da. Bueno, ni afaltzea noa, Otro albizio se gata, zaiti. Efectivamente, me echáis pisas, venga. Egin diogu edo ez? Bai, indigo. Wow. O sea, programón,